Aiala Zarautz lehen mairara, igo berri denunean, selekzioak lor ditzagula, baina berdintasunean. Txirrindulariak ere badira hemen, txirrindulari hankazuztarrak ere mendiaren gora igotzen dutenean ere. Gure atxikimendua adierazi nahi diogu Euskal Selekzioaren aldeko mendi martxari. Euskal Selekzioaren aldeko mendi martxarentzat ezinbestekoa da kirol arlo guztietan euskal kirolariek duten erabakitzeko eskubidea errespetatzea. Eta aldi berean norberaren selekzioa aukeratzeko ahala izatea. Bultzada bat eman nahi genioke Euskal Selekzioaren aldeko ekimen honi. Ongi etorri Zarautza, gora Euskal Selekzioa! Larun batean hasi ginen, eta algortan aipatutako hainbat gauza berreskuratu nahi dituzke. Mendimartxa esaiten magalean antolatzen genuen, baina aurten udaberriarekin batera esaiten desagerpena etorri da, eta, geuri tokatu zaigu horren inguruan hausnarketa bat egitea, eta erabaki genuen geure apaltasunean aurrera jarraitzea. Posible da, borondate kontua da, elkarlaneko kontua da, prest gaude inor ez dago soberan, ez eragileak, ez federazioak, ez instituzioak. Lehengo urtean, enplazatu genitun bai Jaurlaritza eta bai Nafarroako Parlamentua. Jaurlaritzan, Eusko Legebiltzarrean egon ginean, komisio batean enplazatuz alderdiak esaten genien, zer gertatzen da, borondatea baldin badago, hau posible da. Denon artean soluzionatu behar dugun problema da. Beraz, heldu diezaiogun, guk bien bitartean geure apaltasunean jarraituko dugu. Borondatea badaukagu, kemena badaukagu, adorea badaukagu, horretan jarraituko dugu. Kosta tibidoa eta kosta ala kosta ofizialtasuna